hori da aurten gai honen inguruan eman behar dugun albistea. Azken urteotan langileen ordezkaritzarekin eduki dugun eta daukagun akordio baten arabera jaiegun Espainiarretan, oda, inposatutako jaiegun Espainiarretan, urriak 12, abenduak 6, udaletxe honetako udal langileek lan egiteko aukera zeukaten, oda, hemen bi egutegi, bi lan egutegi eduki ditugu urteotan, egutegi ofiziala nolabait esateko eta egutegi alternatiboa, eta tamalez, duela hilabete batzu jaso genuen ebazpen judizial baten ondorioz, espreski debekatzen digute olakoetan irekera izatea. Da, argita garbi izateko legeak hala behartuta, jaiegun horiek nahita ez administrazioak ospatu beharrekoak dira. Beraz, azken urteotan gertatu ez bezala, aurten, urriaren 12, espanitatearen egunean, tamalez udaletzea itxita gongo da. Guk behintzat Euskal Herria Bilduren izenean, eta hori baino gehiago, udalaren izenean, langile batzordarekin geneukan akordio bazalako, eta langileen gehiengoak horrela babestuta, salatu behar duguna da hori da, ez dela errespetatzen herritarron borondatea, akordio demokratikoa izan da, gehiengo zabal batek babestua eta askotan esaten duguna, ez. Osoko bilkura honek olakoak babesten ditu eta batzuk osoko bilkuran galduko lituzketen akordioak auzitegien bitartez inposatzen dizkigute. Jarretuko dugu bide horretan lanean eta berriz ere esatea horretarako behar dugula buru jabetza, ezta, guk gure erabakiak hartzeko eta holako erabakiak ere hartzen usten ez diguten auzitegien jokabidea salatu beharrekoa dela. Deialdi bat egitea, ez? Egun horietan lanketa bat egin behar dugu, hausnarketa moduan eta bai urriaren 12, bai abenduaren 6, ez dakit beste formula batzuk topatu beharko ditugu, auzolana hor dago, baina berez edukinez batu beharko genituzke eta esan guretzako horiek jaiegun arrotzak direla edo behintzat eskubide osoa daukagula egun horretan lan egin nahi dugunok lan egin ala izateko. Eta beraz, erabaki horiek hemen hartu behar dira askotan esaten dana, ez? Hemen bizi hemen lan egin eta erabaki horiek bertan hartu behar ditugula. Beste barik.